Gogoan daukat gaztetan 18 urte edo nituenean bideo bat pasatu zidaten VHS formatuan, garai hartan ez zegoen YouTuberik eta alakorik, eta bertan Pearl Jamek MTV sarietan egindako emanaldia ikusteko aukera izan nuen, eta benetan hunkituta geratu nintzen bueno, Eddie Vedderrek egin zuen interpretazioarekin eta emanaldiarekin. Eta arrezkero, ba, bueno, rock and rolla beste modu batean ulertzeko aukera eman zidan bideo horrek, eta arrezkero, ba, beno, biztu zigun ba, rock and rollean aritzeko grina hori. En el sofá.
pedala que utzi egin bit, tío, neukan txarto ipinita. Bai.